Bideo honetan triangeluen azalpena ematen da. Triangeluak hiru aldeko poligonoak dira. Hiru alde dituzten bezala, hiru angelu eta hiru erpin ere izango dituzte. Triangelu hau ABC puntuek osatua dago. Erpinak A, B eta C dira, aldeak BC A izenekoa, AB C izenekoa eta AC B izenekoa. Angeluak gorriz markatutako hauek dira. Bi aldeen eragina sortutakoak dira. Altuera, erpin batetik, kasu honetan hemendik, kontrako aldera perpendikularki doan segmentua da. Hemen aipatzen den bezala, kontrako aldea edo luzapenera izan daiteke, emagun, adibide honetan adibidez. Hemen altuera kalkulatzeko, segmentuenen luzapena beharko genuke. Eta altuera, balio hau izango litzateke. Triangeluen ezaugarriei dagokionez, edozein alde beste bien batura baino txikiagoa izango da. Eta hiru angelu hauen baturak 180 grado emango ditu. Triangeluen sailkapenari dagokionez, aldeen arabera hiru triangelu mota ditu. Hiru aldeak berdinak dituzten triangeluei aldekide esaten zaie. Bi alde berdin dituztenei isozele. Eta hiru aldeak ezberdinak dituzten triangeluei eskadeno. Angeluen arabera, 90 graduko angelu bat bali badauka, kasu honetan angelu hau bezala, triangelu zuzena dauka. Hiru angeluak zorrotzak balin badira, hau da, 90 baino txikiagokoak, triangelu zorrotza dauka. Eta angelu bat kamutxa balin badauka, hau da, 90 grado baino handiagoko bat balin badauka, triangelua kamutxa izango.